hogeita bederatzigarren pasartea. Koralaren propietateak. Propusatu zidaten begiraren ordez implante bat jartzea. Hau da, plataforma bat josi zuloko giharrean eta haren gainean bioceramikazko zafla bat itxastea. Begian txeratzen duena konponbide bikantzan dute. Material porotxuk horrek begibarruko eunak aztea ahalbidetzen duelako. Hidroflasa hidrosiapatitasko implante engarapena 80ko hamarkadatik onaskoa da. Nik 83tik daukat kristalesko alea. Karibeko uarte batzuetako koral batetik lortu zuten begi lehen gaia. Komposizioan kaltzio karbonatua duenez transformazio kimiko batzuen ondoren gai biokompatible bat ematen du, giza ezurraren antzeko substantzia bat. Horrik eratorri dira geroko material sintetikoak, hala nola polietilenoa edo aluminioa. Implantea jartzea osteria mangarria da, oso, eta garestia. Ezezkoa eman nuen, egunen batean nire abiak ezin badio nire arratsatxoari ostatu eman. Laga egin godut, besterik gabe. Horretarako dauden partxak. Pozik legoke Saudi Arabiako apaiz hori. Aldarrikatzen duena emakumeen jendaurrean gorputza ilea eta aurpegiak ez ezik. Begi bat ere estali behar luketela. Partxea jarrita haien begiradek gizonezkoen grina itxusiak tenta ez ditzaten. Perfekzioa eta erabilgarritasuna gora bera, kristalesko begiak balu alderdi eskaz bat, bekarrak. Norbera zenbat eta nekatuago, hainbat eta bekar gehiago, eta zenbat eta sarriago garbitu, hainbat eta muki gehiago sortu. Horregaitik nik neuk ez dut inoiz kentzen begia, ez garbitzeko, ez lo egiteko. Bakoitzaren organismoak eta nahiak agintzen dute horretan. Egunean zehar nahietazkoa da lubrifikazioak, ohituraz daramatza poltsan malko naturalean potetxoa, izpilua eta klenezak. Jainontzean zei hilabetero okularistarenera begigileak da okularista. Joaten naiz, briko uinen sistema baten bidez higienizazio egin dezan. Eta kito, ez daukat misteriorik kristalesko begi bat zaintzeak.